Ni aztertzen ari naiz koda alternantziaren erabileraren barruan nolakoak diren koda alternantziaren erabilera oso bajua edo eza aitortzen duten euskaldunak. Nolakoak diren bai profil psikosoziolinguistikoaren aldetik eta gero zer nolako hizkuntza ekoizpena daukaten literatura zientifikoari begira koda alternantzia espero den momentu horietan. Momentuz eginda daukadana da lehenengo partea dakiokena eta hori da galdetegiarena. Alde batetik galdetegi bat pasatu dugu eta gero beste alde batetik galdetegi horretako erantzunei begira identifikatu ditugu profil interesgarri batzuk eta horiekin edo hobeto esan da horietako batzuekin grabaketak egin ditugu lagun artea jasotzeko eta bestetik euren diskursoa edo narratiba jasotzeko koda alternantziaren fenomenoaren inguruan. Esan bezala, galdetegia da osatuen dagoen partea eta erantzun horiek aztertuen daude eta bertan ikusi duguna da berresten direla orain arteko intuizioak, hipotesiak eta alde horretatik etxetik euskaldunak eremu euskaldunagoetakoak euskararekiko atxikimendu altuagokoak edota euskara gaitasun altuagokoak horiek direla koda alternantziaren erabilera baxuagoa aitortzen dutenak. Nik ikerketa honetan egina izan duana da goizuetan noka berreskuratzeko zer egin daiteken ikusi. Orduan, guk ja proposatu dugu hori egiteko modu bat, elkartzea, ahalik eta jende gehien, noka ikasteko, ahalik eta modu praktikoenean. Alde teoriko praktikoa landu da, eta baita ere, horrekin batera, egin nahi izan duguna da hausnarketa. Hausnarketa taldean, parte hartzaileen artean, beraien ustez noka zergatik galdu da edo aida galtzen goizu eta bezalako herri euskaldun batean, arnasgunea esaten dugun horrelako batean. Ikerketa hau planteatu dela, saio batzuen bidez, 7 saio egin dira goizuetan 2024ko udazkenean, eta hor egin ditugu praktika hauek eta hausnarketa hauek. Eta ondorioak zein izan dian, emaitzak zein izan dian, alde batetik ikusi dugu balio izan dutela saio hauek ikasteko noka eta praktikatzeko, eta orduan erabilera aldatzeko, aldik eta aldaketa gehien sortzea zen helburua eta badago egon da aldaketa. Eta gero bestetik hausnarketak ere mamitsuak izan dira eta ikusi duguna da feminitatearekin lotuta badagola nokaren galera. Feminitatea nola ikusten dugu, emakume izatean nola ikusten dugu, nolako emakumeak izan behar gara, eta hori hizkuntzaren bidez ikusten dela, Adibidez, noka aritzea emakume fin bati dagokion ezaugarria da? Edo, libreak gara gizonakaina, hain zuzena ez den modu hori erabiltzeko? Horrelako hausnarketak atera ditugu. Eta beste hausnarketa bat izan da, behar dugula taldean aritu horretaz, behar dugula babes bat eta bestearen konpromisoa noka egitera pasatzeko, eta laguntzen dutela horrelako egitasmoek, horrelako praktikek aurrera egiteko. Ni bilinez batez soziolinguistika variazionistiaren inguruan eta dialektologiaren inguruan ikertzen. Orduan, tesi egin naban 2021an amaitu naban eta Garaziko euskeriaren aldakortasunari buruz ikertu naban eta batez interesatzen ninduen bi estatuen, Frantziako eta Espainiako estatuen arteko mugiak eragiten eban hizkuntza banaketia eragiten ebilen hizkuntza banaketia azken aldian.
eta horri buruz ikertu naban, eta hortik aparte, bestelako faktore sozial batzuk euken eragina. Eta, ondorio estatu naban batez iparraldeko batu bat eta hegoaldeko batu bat sortzen dabitzela, batu batetik aparte, hau da, euskara batu batetik aparte, egoera formaletarako erabiliko litzakin batetik aparte, baina euskalkietatik gora bai. Euskalkia paino gehiago, gaur egun, bi batu handi bezala sortzen dabiltzela edo eragina izaten dabiltzela lekuan lekuko berbetan. Eta orduan, hemendik aurrera nahiko neuke, beste leku batzutako hizkerak aztertu ikusteko, bakoitzaren regiolekto edo variedade supralokal hortaiko bakoitzak daukan eragina hainbat hizkeratan. Nik garatu dudan ikerketa biolentzia jasan duten haurretan eraben egoitza harreretan garatu dut. Hain zuzen ere, aurreko ikerketetan ikusi nuelako hezkuntza formalean, hezkuntza formalaren bitartez hizkera informala landu eta espresio emozional horiek lantzeko aukera zegoela, eta hemen aukera ikusi nuelako eremu araututik kanpo eta eremu familiaretik kanpo, nolabait ere hezkuntza helburuekin antolatuta zeuden bizikidetza unitateak zirela. Eta gainera, oro har, euskararekin esperientzia ezberdinak izan zitazkenak, eleaniztunak, beraien lehen hezkuntza gehiengoena ez den euskara, eta beraz, beraiekin esku hartze bat egiteko, euskarazko hizkera informala, beraien hizkuntzekin landu eta hortik abiatzeko. Horretarako, emozionala eta kontzientea den translenguagearen marko berri bat proposatu da ikerketa honetan, eta proposamen horretatikan abiatu da esku hartzea, ez? Eta esku hartze horretan aurrek egunero beraien kuadernoa hartu dituzte, libre izan dena, beraien idatziak egiteko, sentitzen zutenaren inguruan, bestalde batetikan talde eztabaidak egin dira eta bestalde batetikan elkarrizketak. Gero guzti hori kodetze lanak, ikertzaile ezberdinak hori denako kodifikatzeko, ze pentsatu, kasu honetan 4 egoitzarre izan dira, 32 haur, beraz, 256 nota, gehi landa oharrak eta bar. Orduan, behin hori guztia eginda, analisi estatistiko sakonak egin dira, jakiteko zer nolako inpaktua izan duen honek aurrengan, euskararekiko motivazioa eta txikimendua sustatu den, hizkuntza maila ere hobetzen zen bitartean. Eta gainera, emozional eta kontzientea den translenguage horrekin, beraien errepertorioetatik abiatuz, sortu zitezken adierazpen edo adierazkorrak diren beste nolabaiteko esamolde eta esapideak euskaraz jarduteko. Beraz, ondorioak izan dira egoitzarrerak hezkuntza esparru egokiak direla horretarako, antolatzen balima dira, eta programak aurren pertzepzioen arabera eta pasatako eskala psikometrikoaren arabera inpaktu positiboa izan duela oro har haur guztiengan. Gainera, analisi estatistiko sakonak egin dira, kasu honetan normaltasunez banatzen ziren datuak zirenez, inpaktu hori taldeen arabera, adintartearen arabera edo generoaren arabera ezberdintasunik atzematen zen jakiteko, ez? Ikerketa ezberdinek horietan ezberdintasun hau dela esaten dutelako. Eta kasu honetan, marko teoriko honi ikuspegi dekolonial eta intersekzionalitatean oinarritutako ikuspegi bat txertatzen saiatu gara, eta emaitzek ez dute esanguratsuak diren ezberdintasunik eman. Soilik, adintartean agian efektuaren tamaina pixkat handiagoa izan da txikienak zirenengan. Beraz, esan daiteke programak helburu hori bete duela, ez? Parte hartzaile guztientzako ondorio positiboak izan dituela, ez bakarrik euskararen erabileran, ongizate emozionalean, bizipen positiboetan, haur hauek hainbeste behar dituzten bizipen positiboetan, beraz, ekarpena euskarari egiteaz gain, zango dut hemen egin den esku hartzeak, haur hauen bizipen positiboi egin diela, hainbeste behar dituzten bizipen positiboi, eta beraien irriak ere ikustea ikerketa horren emaitza polita da. Master bukaerako lan honetan adierazkortasun baliabideak eta antzerkia uztartzeko proposamen didaktiko bat eratu dut. Gehien bat Iruñerriko testuingurua zein den ikusita, hau da, ikastetxeetan euskararen erabilera apala denez ikusita eta horren ondorioz
hori euskararen adierazkortasuna oso apala dela. Euskararen erabilera apala denez, batere adierazkorra ez den euskara da erabilte. Eta ni ere euskaldun berria naizenez, adierazkortasun baliabideak ezagutu nahi nituen, eta hori praktikaldian irakaskuntza masterreko praktikaldian proposamen didaktiko batean ikaslei adierazkortasun baliabide horiek ezagutzeko proposamen didaktiko bat burutzea oso interesgarria iruditu zitzaidan. Gerora master bukaerako lana izan zen, eta bertan antzerkia tresna bezala erabiltzea oso aproposa iruditu zitzaidan, komunikazio egoera horiek sortzeko tresna oso egokia delako. Proposamen didaktikoa aurrera eramateko erabili dudan metodologia, alde batetik bada pretest eta posttest baten alderaketa. Zer da pretest bat? Ikasleek aldez aurretik dituzten ezagupenak eta gaitasunak zeintzuk diren ikusteko azterketa edo saioa, bai. Eta posttesta da proposamen antzerkia, proposamen didaktikoan landu eta gero, eta ikasleek antzerki bat sortu eta gero, antzerkia bera, izango litzateke posttesta. Proposamen didaktiko honen helburu orokorrak antzerkiarekiko kuriositatea eta txikimendua sortzea da, baita ikuspuntu kritikoa garatzea, eta lan kooperatiboan eta elkarlanean aritzen ikastea eta hobetzea. Eta helburu zehatzak hainbat eta hainbat, baina garrantzitsuenak adierazkortasun baliabideetan trebatzea, antzerkia sortzen ikastea, eta ahozkotasuna eta gorputza adierazpena lantzea eta hobetzea. Horrelako proposamen didaktiko bat burutzeko beharrezkoak izan dituan baliabideak izan dira Aizpea Goenagaren antzerki gida, gorateloia, oso baliagarria eta aproposa iruditu zait. Bertan zehazten dira nolabait estruktura bat ikastetxean lantzeko, antzerkiaren historiarekin eta ikasleekin antzerkia lantzeko ariketa zehatzak ere proposatzen ditu. Baliabideetan ere beharrezkoa da irakasle bat 10 edo 12 ikasleko, bestela talde handian antzerkia lantzea ez da egingarria. Eta horrelako proposamen batean oso egokia litzateke ikasleekin antzerkiak ikustera joatea. Eta helburu nagusia laburbilduz bada haien erreferente kulturalak zabaltzea eta antzerkiarekiko nolabaiteko atxikimendu bat sortzea. Master amaierako lan honetan ikertu nahi izan da Gipuzkoako ikastetxe baten zer nolako erabilera daukaten ikaslek, hau da, euskaran erabilera errazten edo zailtzeuen faktorek identifikatzea izan da gakoa, eta horretarako metodologia kualitatiboan oinarritutako kasu azterketa bat egin dut. Eta bertan egin dutena izan da 19 behaketa parte hartzaile, horietan ikasleen interakzio horiek bildu ditut, eta ondoren xe interakzio bakoitza aztertu dut,
Eta bertatikan ateatako emaitza garrantzitsunak izan dira, euskararen erabilera aldakorra dela hezkuntza testuinguruan arabera, eta zirkulazio libreko eremutan gaur egun metodologia berritzaileek nagusitzen dian einen, ikastetxe honetan zirkulazio librea ematen da, eta bertan euskararen erabilerak beherakada bat daukala ikusi da, zenbait faktoreren gatikan, faktore desberdinak hartu parte erabilera horren gakotan. Nik lan honetan egin nahi izan duena da, bi hizkera maila hartu, zaindua formala edo jasoa izango litzatekeena, eta arduragabea, lagunartekoa, espontaneoa, bi horiek, eta horiek bokalen azterketa akustikoan duten eragina zer nolakoa den edo aztertu. Hau da, bokalak nola eta zenbat aldatzen diren hizkera maila batetik bestera. Eta ikusi duguna da, badutela eragina, hizkera mailek, bokalen azterketa akustikoan, eta nahiz eta ez izan agian espero genuen bezain bestekoa, aldaketakoa dira eta emaitzak esanguratsuak izan direla, esango nuke. Ikusi duguna izan da, hizkera maila zainduan, bokalak gehiago artikulatzen direla, garbiago edo ahoskatzen dugu, eta orduan bokalen balioak gaudela elkarrengandik urrunago. Bokal triangelua izango litzateke handiagoa. Aldiz, hizkera maila arduragabean, gu erlaxatuago gaude, ez dugu hainbeste artikulatzen, eta horregatik lortutako bokalen balio horiek daude pilatuago, nahastuago bokalak, eta triangelua txikiagoa da. Eta bestetik beste ondorio esanguratsu bat izan da, erabili dugu korpuserako irrati esatari bat, berri emaile gisa. Eta konturatu gara, horrek eragina izan duela emaitzetan. Bera, etengabe edo arduratuta dago ahoskera zaintzarekin, garbi ahoskatzarekin, gehiago, eta orduan bi hizkera maila hauen artean desberdintasunak ez dira inbestekoak izan. Ze maila desberdinean bada ere, berak ardura edo kezka hori erakusten du ahoskerarekiko. Hala ere, kontuan hartzekoa da, bokalen azterketa akustikoetan eragile asko daudela, eta orduan asko aldatzen direla bokalen azterketa akustikoak, bai berri emailaren profilaren arabera, sexuaren arabera, ahots bidea desberdina delako, analisi metodologiaren arabera ere bai, eta orduan 1000 bokalen azterketa akustiko izan ditzakegu, eta garrantzitsua izango litzateke ahalik eta informazio gehien eskuratzea, ahalik eta berri emaile gehien, analisi metodologia desberdin gehien hartzea, ondorio orokor eta azterketa osatuago bat lortzeko. Nik nire doktorego tesian aztertu dut hizkera mailak eta ahoskera. Hain zuzen ere, hizkera mailaren arabera, ahoskera nola aldatzen den edo ez. Esan nahi da, hizkera mailaren araberako ahoskera aldakortasuna. Izan da, aztertu dudana. Hori izan da, helburua. Ikustea, hiztunek zein ahoskera joera dituzten hizkera maila ezberdinetan. Aztertu ahal izateko hizkera mailaren araberako ahoskera aldakortasun hori, egin dudana izan da zenbait hiztunen ahozko jardunak grabatu. Nire kasuan ibili naiz. Hegoaldean Gipuzkoako ikastegi eta herrian, eta iparraldean Baigorrin, Nafarroako Baigorri herrian. Eta orduan horrek aukera eman dit, aztertzeko alde bateko eta besteko ahoskerak, eta baita ere metodologian kontuan izan dut batez ere euskara ikasteko modua. Orduan, hiztunen erdiak izan dira euskara etxean ikasi dutenak, eta beste erdiak etxean ikasi ez dutenak. Esan nahi da, irakaskuntza formalaren bidez bereganatu dutenak euskara. Beraz, ondorioi dagokienez, nire ikerlanarekin, eta hiztunen datuekin batez ere, bereziki identifikatu ditut hizkera mailaren arabera ahoskera aldakortasun hori baldintza lezaketen eragile orokor nagusienak. Eta 3 aipatuko nituzke. Batetik euskara ikasteko modua, horrek eragindu aldakortasun horretan. Bestetik izan da idatzia,
Esan nahi da, hiztunek maiz idatzi bezala irakurtzeko joera izan dute, eta beraz, idatziak, hau da, ortografiak edo letrak baldintzatu ditu euren ahoskera hautuak eta era berean aldakortasuna. Eta azkenik bestea izan da artifizialtasun sentipena. Hiztunek artifizialtasun sentipena erakutsi dute batzuetan, erabiltzen ohituta ez dauden ahoskera batzuk erabiltzerakoan, eta horrek bereziki mugatu du hizkera mailaren araberako aldakortasun hori. Leitzan ikusita euskararen egoera zein den eta itanoarena bereziki nola ikusi dugun hiztuntzarren galera pixkanaka nola etorri zaigun eta itanoarena batez ere emakumena desagertzeko zorian zegoela, duela denbora bat, duela urte batzuk erabaki genuen Leitzaldean, kulturtaldean da horrela, gai horri ekitea eta hiztuntzarrengana jotzea eta lan egitea. Orduan hasi ginen kultur edukiak eta lantzen, da egin genuen proiekturen batean edo bestean konturatu ginen, oraindik bagenituela hiztunak noka berreskuratzen edo lagundu ziezagikoetenak. Eta orduan, haien laguntza probestuta eta haien gana jota erabaki genuen proiektu hau osatzea. Eta proiektuaren helburua hain zuzen ere hori da, ez? Haien hizkera batez ere itanoari dagokiona eta bereziki nokarena dagokiona, hori guztia ongi bildurik jasotzea, eta gero hori jendeari ematea, jendeari eskaintzea. Eta orduan, gure proiektu horren helburu nagusiak horiek dira, ez? Korpusa ongi bildurik uztea. Orain daño bazegoen bilduta idatziz, baina guk egin duguna da idatziz eta eduki horiek osatu pixkat, esaldien bidez, kontakizunen bidez, hiztunen ahotsetik hartu eta eduki horiek modu naturalean eta haiek nola adierazten dituzten hori biltzea, ez? Eta orduan hori guztia egiten aritu gara. Eta neurri berean hori bilduela egin duguna da transmisioa etenik dagoenez gizartean, familietan eta herrian daia ez denez erakusten emakumeen erregistro informal hori guk egin duguna da hori da eskaini. Ikastaroen bidez, tailerren bidez eta orain ere eskaintzen ari gara. Eta hori eman dioguna da jarraipen bat. Hilabetero jardunaldi bat edo tailer bat, orain ematen ari gara ikastaro bat dago astetakoa, eta horrekin lortzen ari garena da, 80 urteko langan zegoen hiztun zera hori jeistea. Eta orain baditugu 15-20 lagun gazteagoak ja hortan ari direnak trebatzen da ikasten ari direnak. Eta gainera ikusi dugu horrek jarraipen bat behar duela. Ezin daitekela izan 2023an egin genuen liburua eta eman genuen lehen ikastaroa bere horretan utzi. Baizik eta egin duguna da sakondu, eduki gehiago bildu, eduki aberatsagoak bildu, adierazkorragoak, eta horiek saio horien bidez eta ikastaro berrien bidez, horiek zabaltzen ari gara. Eta orduan, herrian bertan sortzen ari gara berreskuratzeko prozesu bat, ez? Eta egiten ari garena da hiztun berriak lortzen ari gara. Eta horiei erabiltzeko aukerak eskaintzen ari gara, ez? Eta ez hori bakarrik, ze horretaz gain egiten ari garena da idatziz, herriko aldizkarietan bizpahiru aldiz urtean argitaratzen diren horietan, kontutxoak idatzi, historiak idatzi eta abar idatzi, gehi esaten duguna, bildu dugun hori, ari gara sarean ere paratzen. Eta orduan hor dugu adibidez, hotsak.eu zen liburuan argitaratu ziren 80 histori, horiek guztiak aurten bertan igo ditugu sarera. Eta orduan hor daude, nornahiren esku historia batzuk iketan kontatuak guztiak, hasi eta buka. Osea, historia horiek kontatuta, eozin pertsonak, eozin tokitatik, sartu alizateko, entzuteko, gehi liburuen bidaz lantzeko, orduan, norberak ere bere karbuz ikasi nahiko balu, aukera izan luke, ez?